Bueno, nik prestatu dut hemen ibilbide batzu jarraitzeko makiltxoekin, horrela kantidadeak eta kantidadearen ekibalentziak lantzeko. Aldi berean, lerro zuzenak eta angeluak. Orduan hartu ditut depresoreak eta hauek dute bosteko ekibalentzia bat. Orduan, hasi beharko ginateke jarraitzen puntitoak eta marra bakoitzari bere kantidadean lantzen. Orduan, moztu ditut makiltxoak eta hau dira 5, hau dira 4 unitatekoak, 3 eta 2 unitatekoak. Hasteko hasi beharko ginateke 3ko honetatik. Orduan, jarriko genuke horrela. Makiltxoetan jarri dut velcro bat. Holan, beraiek jartzen dutenean ez da mugitzen eta konprobatu dezakete. Orduan hemen, adibidez hau, jartzen badute laukoa, pasatzen da. Jartzen badute bikoa, ez da heltzen. Orduan aurkitu beharko zuten bere neurriko makiltxoa. Holan, dana bukatu arte. Prestatu ditut hauek puntitoekin, baina prestatu ditut bebai marrakin. Horrela. Orduan hemen, ja ez daude kantidadea puntitoekin, baina bai angeluetan dago puntu bat. Eta berdina egin beharko zuten. Hasi, eta biko puntua hemen, horrela, orain 3koa, dana osatu arte. Honekin landuz ditzazkegu lerro zuzenak eta kandidadeak. Eta baita geometria pizkat. Bakarrik prestatu ditut hemen, karratua eta karratu zuzena, ze haue dira lerroak eta angelu zuzena dituzten bi figura geometrikoak. Hemen zer gertatuko zen? Hemen bakarrik 5ko makiltxoak daudenez, hasteko jarri beharko genuke horrela, eta zenbatu belkrotik zenbat gehiago falta diren. Orduan jarri beharko genuke beste 5ko bat osatzeko. Orduan lantzen dugu bebai gehiketak eta deskonposaketa. Eta prestatu dut bebai holako taula bat beraien ibilbidea osatzeko. Orduan, marrak eta angeluak prestatu beharko zuten, eta beraien ibilbidea markatu taularen gainean, errotulki batekin. Gero, garbituko genuke, eta beste ibilbide bat egiteko prest geldituko zen. Hemen gauza bera, osatu beharko zuten, 3koekin, lehenengoz, gero 3, gero 3, holan bukatu arte. Eta hau da nik aurkeztu behar dudan proiektua.